gauz, ladatu berri dugu Elorri Zubiza. Gaur, eta Jokinek azalduko gaula eta bain, zer dan Elorri Zubiri bat? Zen, zuhaitz horren berritasunak? Elorri Zubiza, latinez Crataegus monogima. Bitxida da arbusto bat, ez da heltzen arbola bat izatera. Hau baino pixka eta altuo izango da azkanean. 80 urte bat edo aldauz bizi guztira. Eta da arbola bat biziala kare harrizan. Eta hemen lekitxon aldo utopa, otoizo inguruan, dumentzan. Dino, 1300 urtean agertua izan Ama Virginia, Elorri Zuri baten gainean berton, oindela 100 eta 100 urte. Eta Ama Virginia hartu eben eta eruen eben barrura. Eta ostabe, urrengo gunean barriro agertu izan Ama Virginia. Eta horrela, 3. egunean. Eta horren pentsa eben Ama Virginiak berton egon nahi bela. Horregatik egin eben denboraz, Elisa, hau, antzinako Elisa, eta juntzan Ama Virginia gero edo Antiguako Amaren Elorri Zuriren Elisa egin eben. Eta gero, mendez mende, uste da, berton egon dela beti Elorri Zuri bat, berton edo inguruan, egon dela beti Elorri Zuri bat. Eta eitzen eben esan, hiltzen zanean Elorri Zuri bat, barriro osabe landatu. Datua dauz, 1300 urtetik aurrera. Osea, 1300 hori da pizka erdi mito, baina 1300 urtetik aurrera badoz datua. Eta egin kontu, jendiak etortzen zen hona, batzuk errezaten, batzuk negar, kristauak ziren, danak lekitzarra ziren, kristauak topera. Gaur egun pizka protestantiak goak gara, baina lehen oso kristauak ziren. Azkan arbola, 1960an ladatu eben, Ama Virginiaren Antiguako korona zen joan. 76 urte. Eta nahi badozu badinatzuk nik bideoa dago korona zinatu Jende pilua, kristauak, abadiak... Abadian dago. Bueno, baina abadi asko. Eta bestia. Generalape bai, etorri zirean. Claro, Frankore denboratan zan, bai. Eta, claro, kontua da, hilda egoaldeia, 2000 eta zuhaitz hau, zarra, 2000 eta 10 edo, bai, ia urtetsuak, hilda. Eta gero eta ustelagoa, eta pentsan eman, zehatzik ez beste arbola bat imin. Eta da, lotzeko natura, lotzeko historia, ondaria, etorkizuna, eta ia jendiari, ia berre, datorren 100 urte barru hiltzen denean, edo 20 urte barru, beste, zehatzik ez, politza da. Iminiko dugu hemen karteltxu bat, azaltzen asuntua, natura, ondarea, eta hori da, Bueno, ni laguntzaile ibili naiz etorren ideia izan zen. Badaude Wikipediaren inguruan hainbat proiektu Herripedia esaten zaio, eta duela gutxi Beasainpediak izan du horrelako bultzada handi bat. Orduan egin izan duguna da Beasainpediakoa pixka bat kopiatu. Gainera hortxe dabil Izaskun Salazar Beasainpedia sustatzen eta berak ere lagundu digu. Eta orduan egin izan duguna da horrelako bilduma bat. Uste dugu gutxi gora bere 134 artikulu dauzkagula Lekeitio inguruan. Eta beste gehiago, baina egin dugun lehenengo ikerketan 134. Eta gure asmoa da Lekeitioko ondaria, Lekeitioko historia, Lekeitioko ikastetxeak, Lekeitioko pertsona ezagunak. Eta horrelako gozak. Lekeitioko Elorri Zuria artikuloa hori izango da, hemen plakan agertuko den QR-a. Eta kontua izan da, gaur jende animatzea, ea Wikipediaren bidez, Lekeitioko informazioa modu libre batean kargatu eta hortxe jarri. Saiatu gara jendeari, ez dakienari erakusten, ea nola egiten diren artikuluak, nola kargatzen diren argazkiak, hortxe egondan nire ondoan emakume bat, eta ordubeteko ikastaro laburra izan da. Eta egin dugun artikuloa izan da hotel, zabalekua edo horrelako zerbait. Bere garai batean hotela, gero komentua eta gaur egun etxe bizitza batzuk eraikitzen. Horrelako gozak egin daitezke. Hartu historio zarrak, argazki zarrak eta leku edonok ikusteko dugu moduko tokian jarri. Elorri Zuri baneko Andrazora barria, hemen daukazu onduan zure herria. Zuza
batugu gure posa ta errukia. Bidia erakusteko zeru goiko izarra. Lekitxarrentzat edo noiz erregina zeu zara.